Kaixo, gu gea Jessica Sarateneko eta Elizabeth Walkenen presentazio bat egin behar dizuegu. Hasi, Jessica. Elizabeth 1821ko otsailaren 3an Erresuma Batuetan jaio zen. Bederatzi seme-alabetan hirugarrena izan zen. 1831an bere familia osoa Estatu Batuetara emigratu ziren. Bere aita hil ondoren medikuntza ikasteekin hasi zen. Estatu Batuetan eta munduan mediku diplomatu lortu eta mediku lanetan aritu zen. Lehen emakumea izan zen. Estatu Batuetako mugimendu abolitzionistak oso paper aktiboa izan zuen. 1910an 89 urtekin hil zen. 1859an medikuntzako tituluan lehen emakumea izan zen. Lanean ari zela izandako ezbehar baten ondorioz ikusmenak galdu zuen ezkerregia. Beraz ezin izan zuen zirurgiau lanean aritu. Beranduago bere ahizpa Emilyrekin batera emakumeentzako erizain eskola sortu zuen. Estatu Batuetako Gerra Zibilean ezagunak egin ziren. Gerra amaitutakoan 1878an emakumeentzako medikuntza unibertsitatean sortu zuen eta ondoren Inglaterrara itzuli zen bere jubilazioarako. Orain lotura interesgarriak esango dizuegu. Nahi baldin baduzue guk baino informazio gehiago esatea, alzate sartu mujereskontzientzia.comen eta hor web orria ireki eta hor aurkituko duzue nahi duzuen informazioa. Sartu ikustera.